Eskolatik datoz Ane eta Koldo. Etxe ondoan eskutitz bat ematen die postariak. Begira, geuretzat da. Nork idatzi ote digu? Oiana eta Aritz lehengusuena da. Ondarreta. Lehengusu maiteak. Herriko jaietara gonbidatu nahi zaituztegu, etortzen bazarete oso ondo pasatuko dugu. Gure jostailuekin ere egingo dugu jolas. Baietz erantzune, besarkada handi bat, Oiana, Aritz. Korrika igo dituzte eskailerak. Armairuan utzi jakak eta aiteman mengana doaz. Oianak eta Aritzek herriko jaietara gonbidatu gaituzte. Utziko diguzue joaten? Pentsatu egin behar dugu. Paskaltzeko makarroiak eta entsalada jan dituzte. Orain frutak ari dira jaten. Bazkaldu ondoren berriro galdetu diete. Utziko diguzue lehengusuaengana joaten? Bai, etxean txintxo portatzen zareteta. Poz-pozik dena prestatzen hasten dira. Lehenengo jostailuak dendara joan dira biak. Mesedez, opariak erosi nahi ditugu gure lehengusuen txat. Ipuin hau eta beste bi joko hauek. Goiz batean gaixo dago Ane, esaten dio amak. Ane, ohean geratu behar duzu, eta nik medikuari esango diot etortzeko. Ane, anginak dituzu. Ez bazara goetik jakitzen eta botikak hartzen badituzu bizkor osatuko zara. Jaietarako ongi dago Ane. Eta lineako autobusean joan dira biak. Iritsi direnean, zain zeuden Oiana eta Aritz. Dutxatu ondoren, arropa berria jantzi dute Ane eta Koldok. Opariak ikusi eta apaletan utzi dituzte Oianak eta Aritzek. Poz-pozik plazara joan dira. Jendez beteta dago. Dantzan ari dira erraldoiak, saltoka eta biraka dabiltza buru handiak. Itxusiak dira buru handiak, baina oso barregarriak. Makurtu eta Aneri eskuetatik heldu dio batek. Eta handarabil jira biraka plazaren erdian. Ai, zorabiatu egingo naiz! Pentsatzen du Anek, baina ongi ari da pasatzen. Arratzaldean hondatzara doaz. Bero handia da eta bainatu egin nahi dute. Txirlaz bete dituzte ontziak. Otartekoak jan ondoren izozkiak erosi dituzte. Hantxe egongo dira eguzkia eskutatu arte. Gauean, dantzara doaz. Zarat handia dagoan. Eskutik helduta dabiltza jendetartean ume guztiak. Dantza eta dantza, oso nekatuta geratu dira, baina ez dira lotara joaten. Zu artifizialak ikusi nahi dituzte. Oso politak dira zuziriak goian lehertzean. Amaitzen direnerako gau erdia da, lotara joateko ordua. Biharamun goizean zirkora doaz, pailazoak ikustera. Jantzi barregarriak dituzte. Bata txanogorritxo da eta bestea otzoa. Bazkaldu ondoren, barrakatara doaz. Anek autotxoketan ibili nahi du. Kontuz, ez zaitez joan, txikiegia zara. Baina oso burugorra da Ane. Autora sartu da, kolpeak ematen dizkiote alde guztietatik, eta oihuka hasten da. Utzi jeisten, lagundu! Zaintzale batek ateratzen du handik. Ai ama, benetan esaten dut ez naiz berriro ibiliko.